Etxainitz etxerik edo salgai aldudeko ibarrean. Ikerketa baten ondorioz, banka aldude eta urrepelen, orotarat boste unta irurgoita amar bat etxe daude, eta horietan eunta amar etxeak urte guzian. Eta beste eunta amar, bigarren etxe bizitza gisa edo turistei alokatzeko landa etxeak. Urrepelen bezala, haute txiek arazo hau konpondu nahi dute, etxe batzu erosiz gero saltzeko, plazerdiko estatu berria bezala. Etxe xuria erosi ginin, eta geroztik kuple gaztea jinda eta guai haitiruta jainatzen, janik guai baxa eta ostatia irikia da, eta guai gamaren egiten haitira, eta bon, hori gauza dega da, batu berziatzu horlako. Departamentoko CAUE arkitektura kontseiluaren laguntzarekin, etxeak diren etxe guziak aztertuak izan dira jabeekin mintzatuz. Herriko etxeak, bildu emaitzak erabiliko dituzte gazteak ibarrean atxikitzeko. Badira salgai ere, eta hori da helburuak ustea salgai direlaik zeiten alden edo ez. Eta ari gira puskat etxearen ingurian diren partaide guziekin ikertzen, ja badiren aterabideak zerbait egiteko eta lehioak idik diten. Etxe-etxeai buruzko gogoeta, Aiba aldudeko ibarra beti aintzina elkarteak bultzatu du.